Genuen, ezta, azken egunotako eztabaida piztu duela Norvegia enpresa norvegiarra honek ba Euskal Herrian bi parke eoliko egitaren proposamenak, orain arte informazio gutxi dagoen arren proposamena aztertu beharko dela aipatu izan duzu, baita ere dakigunarekin ba proiektu hau ba berritzailea dirudiela aipatu izan duzu Euskal Herria Bildutik, zerk egiten du desberdin? Bueno, uste dut berritasun oso nabarmen bat dagoela oraintxe bertan mailaren gainean, ez? Ez da bakarrik ehuneko ehunean Norvegiaren enpresa publiko baten eskaintza dela, etorri den hau, baizik eta beraiek hasieratik adierazi dute beraien borondatea bai etorriko den udaletara eta bai Jaurlaritzari, esanez ba beste eredu bat proposatzeko moduko aukera edo eskaintza egiten duela, ezta? Hau da, nolabait ere, kolaborazio bat edo lankidetza bat, publikoa, pribatua, baita ere komunitarioa. Hau da, bertako edo inguruko pertsonak, herritarrak, ba, komunitate energetikoen bitartez, aukera izango luketela, nolabait ere, prozesu horretan parte hartzeko, proiektuetan jabegoaren zati bat izateko, eta ondorioz, bertatik ekoitziko litzateken balizko elektrizitatea, kostu prezioatik gertu jasotzeko, ezta? Guste dut horrek, nobedade bat eskaintzen duela, eta hori dela eta esaten ari gara, aukera bat eman behar zaiola, esploratzeko, Norvegiarek ekartzen duten proiektu honi, ezta? Beti ere, kontutan izan da, hemen baldintza batzuk, oraindik, ez dakizkigun baldintza batzuk, bete behar direla, ezta? Hau da, neurtu behar da ea baliabidea dagoen, ea izan eikori dagoen, neurtu behar da zeintzu diren ingurumen impactuak, eta guzti hau kontutan hartuta, eta dena ondo bidean, orduan aukera hori errealagoa bihurtzeko aukera egongo litzateke, ez da. Aipatu berri dituzun puntu guzti horik izango lirateke proiektuaren letra txiki hori erreparatu beharko zaiona hemendik aurrera, ez? Gero ora, bide ematea ala ez, albidatuko luketena. Bai, noski hori ala da, ez da, kontutan izan behar duzu proiektu eoliko baten izapidetzea, tramitazioa kontu luzea dela, lau bost urteko kontua izaten ari da. Estatkratek oraintxe eman ditu beraren lehendabiziko pausoak, eta gauza asko daude oraindik bidean konpontzeko, ezta? Aipatu ditudanak eta baita beste batzuk ere, ze kontutan eduki behar da parke eolikoak nolabait ere plangintza, lurralde plangintza baten baitan sartu behar direla, eta oroitu behar dugu berriztagarrien lurralde plana oraindik onartu gabe dagoela, ezta? Eta ikusi behar da hori nola txertatzen den plangintza orokorrean, eta horregatik esaten dugu baita ere, nolabait ere bi parke eoliko hauek estrategia energetiko oso baten baitan izan beharko luketela edo txertatu beharko liratezkela, ezta? Eta baita ere, diogu, eta hori oso importantea da gure ustez, hau herritarrekin batera izan behar dela, hau da, nolabait ere, enpresak herritarrekiko ere eskaintza bat egin du, baina ikusi behar da, herritarren hitza entzun behar da, eta nolabait ere, hemen kontsentsu zabal bat bilatu behar da, bai interesatuak agertu diren enpresen artean, bai Jaurlaritzaren artean, bai udalen artean, enpresa, eta inguruan bizi diren herritarrekin ere, noski, hori ezin da falta prozesu honetan. Izan ere, lurralde plangintza aipatu izan duzu, horrelako proiektuen aurrean, batez ere herritarren arteko kezka nagusienetako bat izaten ohi da, kokalekoa zein izango den, zer nolako inpaktuak izango dituen honek lurraldean, beraz, horri ere erreparatu beharko zaio hemendik aurrera, aipatu duzun bezala, baina itun energetiko zabalez ari garela ez, eta adostasun zabalez lortzeko aukeraz, horrek zer desberdintasun edo zer ekarriko luke, zein aldaketa ekarriko luke EAEN energiaren alorrean? Bueno, hemen bi kontu nagusi daudela esango nuke, ezta? Alde batetik, guztiok dakigu eta uda hontan bereziki nabaritu dugu guztiok krisi klimatiko baten aurrean gaudela, eta hori ja dagoeneko martxan dagoen prozesu bat da, ezta? Krisi klimatikoari aurre egiteko, besteak beste, ze gauza asko egin behar dira, transizio energetiko azkar eta zabal bat egin behar da, non oinarria izan behar duen baliabide fosilak atzean uzten direla eta energia berriztagarriak bultzatzen direla, ezta? Energia berriztagarri horiek eskala txikian, ekoizpen txikia ematen dute, beraz, beste eskala batzuk ere antolatu eta planteatu behar dira, ezta? Prozesu hau, prozesu konplexua da,
Eta oso garrantzitsua da planifikazio bat egitea alde batetik, hau da, beharra hor dago, baina baita ere oso garrantzitsua da jakitea ez dela bakarrik importantea zer egin behar dan, baizik nola egingo dan. Eta nola horretan sartzen da, ba orain eztabaidatzen ari garen ereduaren inguruko kontu hau ez. Ze kontutan eduki behar da, orain arte, elektrizitatearen mundua eta energiaren mundua, batipat, ba, lau bost enpresa handien eskuetan egon dela, eta ondorioz, transizio nola izaten ari den, beraien eskuetan egon da, eta ez, herritarrengan, ez eta planifikazio publiko baten baitan, ezta? Uste dut, proiektu hauek, eskaintza, nolabait ere, eredu horretan, eredu oligopolista horren aurrean, beste eskaintza bat mai gaineratzen duela, ezta? Nolabait ere, kontrol publikoa, jabega publiko eta komunitarioa, mai gainean jarri dezaketena. Baina beti ere, kontutan izan da, transizio energetiko bat ez dela egiten bi parke eolikoekin. Hau da, hau, plangintza handiago baten baitan txertatu behar dela. Ba, Mikel Otero, momentuz, hau izan da dena, EH Bilduko legebiltzarkidea eta energia transizioaren idazkaria, eskerrik asko gurean izategatik. Bale, eskerrik asko zuei, nahi duzuen arte.